opción, es una necesidad. En las casas, en las calles, en los trabajos, en las fiestas, en todas partes. Frente a sus redes de poder, nuestras redes de resistencia. ¡Bravo, Borroka feminista! Zoritzarrez, azaroan 25 iritsi da eta berriro ere mobilizazioetara jo behar dugu. Eta aurten dugun leloa da konplizitatezaren aurrean erresistentzia feminista. Kezkatzen ari garela gero eta partide eskuindarra, baina ez bakarrik eskuinatik, baizik eta baita ere ezkorreko zenbait sektoreak gero eta arrakastatsuak izaten ari dira mezu antifeministak eta indarkeria ukatzioa, eta hori dela eta zuzentzen dugun mezua gizonezkoei lehenengo ez bakarrik, ez du balio bakarrik esatea ni ez naiz erasotzailea, baizik eta erasoak ikusten dituzunean aurre egin behar diozula eta planto egin eta amaitu behar direla konplizitate sare horiekin. ¡Aurre!